zen Afrika. Elefante familia bateko txikiena. Afrikan inoiz ezen amarengandik apartatzen. Baina azken egunetan disten samar zegoen Afrika. Egun batean txoriak bere laguna zenez galdetu zion. Zer gertatzen zaizu Afrika? Zergatik zabiltza hain tronpamakur eta halako begi tristerekin? Ez dakit, baina azken bolada honetan dena gris berdezka koloretan ikusten dut. Esan zuen Afrika. Txoria pentsakor gelditu zen eta horrela esan zion. Burutazio bat izan dut. Zergatik ez duzu bidaia bat egiten? Baina nola irtengo naiz oianetik? Galdetu zuen Afrikak. Nik lagunduko dizut. Lobo handi bat egingo dugu. Esan zuen txoriak. Azkenean, bi lagunak lanean hasi ziren. Kuak arantza batzut utzi zizkien. Eta flamenkoaren laguntzaz, oia zatiak josten eta josten, hasi ziren, jotake ibili ziren globo amaitu arte. Globo amaitu eta zegoenean, Afrika igotzen, saiatu ziren. Goboren zaskia haundia zen, baina Afrika ere haundia zen, haundia. Azkenean, lotu zuzten, lagun guztiak elkatu ziren Afrikari agur emateko. Ondo pasa Afrika, eta gero kontatu zer egin duzun. Esan zuen lepo luzeak. Hemen gerlituko gala zure zain. Esan zuen dordokak. Gero txoriak esan zion. Hartu kristalesko pote hauek. 5 dira. Pote hauetan gurde zoriontsu egiten zaituena. Globoa airean gora igotzen hasi zen. Eta hurrena itsasora heldu ziren. Itsaso ikustean txunduturik galditu zen. Eta kristaleko bote bat itsasoren koloreaz bete zuen. Eta kolore ura zer izango eta urdina esan zuen elefantea. Gero, globoa iparburuan lur hartu zuen. Naiz eta hotza handia egin, leko zuragarria zela pentsatu zuen Afrika. Elefantea, eluraren kolorea ere, beste pote batean sartu zuen. Eta kolore ura, zer izango, eta zuria, esan zuen elefantea. Jo, eta pasamortuar heldu zen Afrika. Han arearen kolore aurkitu zuen, eta bere bustokoa zenez, 3. potean saltu zuen. Eta kolore ura, zer izango, eta horia, esan zuen elefanteak. Haizeak mitxoletaz teteako zelai batera eraman zuen globoa. Kolorearen bizitatzuna ikustean, Afrikak harrituta gerditu zen. Eta asko gustatu zizaionez, 4. potean sartu zuen. Eta kolore ura, zer izango, eta gorria, esan zuen elefanteak.
eta gauaren koloreare Afrikaren gustokoa izan zen. Orduan, azken potean sartu zuen. Eta kolore ura, zer izango. Eta zer izango, eta... beltza, izan zuen elefanteak. Afrika orianera itzuli zen. Irribarrez zabala zuen aurpegian. Lagunak bere zain zeuden. Kaixo Afrika, esan zuen lepo luzeak. Hemen zaude, esan zuen dordokak. Afrika ematen du, orain pose saldela. Esan zuen txoriak. Zer ekarri duzu Afrika? Potean sartu duzu, zoriontsu egiten zaituena. Esan zuen lepo luzeak. Orduan Afrikak koloretako poteak atera zituen eta oianeko zugaitxak eta loreak margosten hasi zen. Zenbat eta zugaitz gehiago margoztu, hainbat eta pozeago zegoen. Bera, hain pozik ikustean, oianeko animaliek kolore gorria hartu zuten. Eta Afrikaren gorputz osoa margoztu zuten. Afrika zeplita zaule, esan zuen dordokak. Ezen horrela bukatu. Azkenean, oianeko animalia guztiak, batak bestea, margozten hasi ziren. Eta berezko kolorearen ordez, beste batzuk hartu zituzten. Askok ere divertigariagoak. Amaitu eta gero, Afrikak ez zuen dena gris berdezka kolorean ikusten.